Egunon Euskal Herria eta ongi etorri Txorienera, hemen gaude, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta, astearte xume honetan, bi errezetakin, txerri belarriekin, aitu ondo gaur kontatuko dituguna danak, aitu eta jarri ondo, eta entzun, ze gaur, itxasoa eta mendia, itxasoa eta baratzek harriko dizkizuegu, eta nik ingo ditu txerri belarria birekin. Kombinazio hori. Nasketa kuriosua, bintza bada. Bai, Bitxu, ez dut, haulan, banatuta probatu ditu, baina batera inoiz ez. Bueno, gaur probatuko ditu, eta emaitza esango dizuegu, eta Patrik, pastrani da. Pastrami? Zer da pastrami? Pastrami da, horako, behi aragi bat, ondua, eta hori sandwich batetan sartuta. Pelikula batetik hartu dut errezetia. Holan, gaur zerrak eta gertzen dira. Erromantikoa da. Jarrik sali ezagutu zuenea. Baina lehenengo... Eta hori jantzuten, Jarrik eta hori romantikoa alda. Bada, bai. Probatzen dozunean ikusiko zu. Baina nina zure errezeta entzuteko desietan. Eta hau bai dala erremontikoa. Txerri belarriak kipulardiarekin, baratxuri atal batekin, azenarioakin eta porruaren erdiarekin egosiko ditugu 45 minutuz lapiko askarrean. Bitartean, beste kipulardia, beste porrua eta tomatea eta baratxuria txiki moztu eta labeko erretilu batean jarriko ditu. Txerri belarriak egosita daudenean, labeko erretilura pasa eta laberatu beste 20 minutuz 180 gradutara. Bitartean, tipulatxa txiki moztu eta bertan bihira salteatuko ditu. Patatak egosi eta gatz eta piperrauz pixkatekin zerbitzatuko ditu. Azkenean, txerri belarriak atera, bihirekin nahasi, saltza bat egingo du labeko barazkiekin eta ardoarekin eta sukrearekin, eta saltza horretan sartu gure bihirak eta txerri belarriak eta zerbitzatu. Egia esan holan laburpen moduan niko aldrebesa geratzen da, baina, ez dauka holan, kusiko zuek, berez, pausuz jugo gara errezetarekin, eta ez daukala, horren besteko zailtasunik ez daukala. Patatak, hauek, garbituta daude berriro ere lengunan labean ingen dituen. Gaur ingo ditu egosi bakarrik. Hartu, osorik. Horrek guarniziokoak edo dira txikitsuak, Hori da, guarniziokoak gatz pixkatekin, eta hemen, 21 minutu zero egosiko ditu, gero, erditik moztuko ditugu, eta ingo dugu, galiziko tipikoa olagarroakin eta piperrautza, gatz larria eta oliba olio txorrota batekin. Beste zerztio botako eta hori izango da lagungarria. Katxeloak. Ala. Patatak. Katxeloa ditzea alzaia. Galizian bai. Galizian olagarroakin datozenako lan zatika da. Eta hori piperautzakin eta katxelos. Bueno, gu katxelos ez, belarrixak, ingo duzena, olio txorrota bat hemen jarriko dut, eta gorritu ingo ditu olio pixkatekin da esan dakoa. Porru erdia, baratxuri atala, eta kipulaen erdia bertan botako ditu, eta hor egozingo ditu lapiko askarrean. Bestela, lapiko normalen ditu maituzu ordu terdi, 2 ordu, eta jakiteko puntu egin da dauden hemen sartzea da. Aragia eta kartilagoa daukaten zatian sartu behar dituzue. Zen hemen sartzen behar dituzue, hemen kartilagoa eta bigunago egongo da, baina hau hemen da puntua, bale? Orduan, esan dagoa, gorritzera, oina txipristinak eta izango jo. Egize da, bakin nik txorienen, jendiek ikusten dagoela programia da, jatia gustatzen jakola. Baina, igual, ez dakit, bateon batei, iguina emototza txerri belarri xena, Eba dau jendiek, horako gauzek ematotzala, horako atzerata. Hemen etorrezan bat. Bai? Tripotxak dira, ardiaren esteak eta odolak eta horrekin tortilla indakoa. Lagun bat, izen enoa esaten. Gaizka, jarri zan da berak pisatzen, ondia da. Eta bota zan, zueko zerik ez zuen pasau. Lantaldeak ezituen nahi probatuta, zueko zerik ez zuen pasau. Holantxik, sano geratu zan. Claro, txerri belarrekin berdina esango lukete batzu. Hori garai baten esaten zan, amamak eta esaten da, hori gozi ez tozulako pasau. Egisa da, baina, naiz eta gozerik ez pasa, hau gustuz janbi da. Ez da holan, azkenengo aukera dalako, baizik eta lehenengo aukera moruan bebai, txerri belarrixak gutizi badi, kolageno pila badauki orduan gorputzan dako, ezurren dako eta oso ona da, artikulazioen dako. Gomendagarritza da, eta jaten da, trikituta, lurrunetan, ospinetan, nik bebe ikusi dut, eskabetxetan,
Bai, abaitin igual ez jan niños. Ez sekula probau, irakurriot eitzen dala. Baina ez sekulain. Eta bueno, gaur zigorrek egingo dauen bezala, egisa da, normalen saltzan jaten dala. Bai, egosita, behin egosi ondoren, irinetik eta arrautzatik pasa, bai. Eta horrela bakarrik, irinetik eta arrautzatik pasa, eta berez bakarrik horrela goxua da, baina, bueno, normalean gero saltzan, eta oso hor, lasarten dago, bat oso famatu aziela, bertako txerri belarrek etolan iken dituzte, hartu egosi, eta hor, bueno, gertatu zen, lapiko askarrak lehartu inzien txerri belarriekin. Bai? Ba, eta uste dut 3 kilometroan inguruan txerri belarriak zeudela hor, danetik geratu zela. Beitu. Nik badakot, taberna bat hurbil, bueno, arrasaretik hurbil behintzat badau atxabaltan Dagda taberna, eta Dagda tabernan itzen daue txerri belarrixak, ordu terdiz egosi, eta gero zuk esan dozuna, arrautzirinetik pasa, frikitxu, eta badila oso ospetsuak, beraz, nik ez dauzka probauta, baina pasabiko gara. Aitze, hor daukazu. Lana. Bueno, salda pixka bat, ja niko eskandalo indugu, saldakin hoxe, estalingo ditut, lapiko askarrean egin da, ez da zetan estali behar, lapiko normalean bai, eta ikusten duzue, honek, hasieratik, irakiten botatzen badiogu, silikon. Bitxo, portau da. Portau da. Lapiko, botatzen badugu salda berua, eta lapikoa tope zehoen da hori, tutua aurki igoko zaigu, eta esan dakoa. Tutua igotzen da momentutik, 40 minutu hori izango ditugu, eta, bueno, segun tamainan arabera, normalean 40 minutu, eta hauek atera, eta zeren gainean jongo dira. Horrelako, labeko erretilu batean, eta labeko erretilu honetan jarriko duguna da da, gainerako barazkia, beste porru erdia, beste kipula erdia, asenario osoa, tomatea eta baratxuria, eta gero gure txerri belarriak ingoitu guna da, iepala, hau hor, hemen labean bukatuko ditu barazki hauen gainean. Eta ero hortik, barazki hauekin eta ardoarekin saltza egingo du. Orduan, labera hauek txikitzen jungo naiz, olio txorrota bat hemen, eta beste herrialde batzutan beba, itxeitxuste Txinan, Korean eta Filipinesetan eta itxeitxuste txerra berarrexakin, plater desberdinak. Txinan adidez, dimsumerako olako empanadiatan da betegarri bezala joaten die, bebai jarte itxuste, egositxa da gero olako ospinolio batekin soja saltzakin, Korean geixau die, saltza pikante batekin zerbitzatzekoak, eta, bueno, bada osolako bertsio ugari. Euskal Herrian bakarri, kanpoan ere... Bai, badau. Eben, nik behitxu Jabin jatetxean aman, Jabi eta Gorkan jatetxean aman, probau nauen holan legatzadekin. Legatza eta txerri belarrixa da, txerri belarrixak emoten sotzan olako, saltza bat, itxatxitxan gatzen duen mingainean. Bai, pasan pasada bat. Eta bai, txerrixan esaten da dana jaten dela, belarrixak, bai, zela ez. Eta gainera, naiz eta olako, igual, kaskerixa deitzen dana, horrek erraiak eta naiz eta hori, ez gustau, batzu badaukie ama jatetxean, edo adibidez ni egon hau Madrien la taskeria jatetxean Jabi Estebezena, daukala Michelin izar bat, eta berdan itzen daue, olako gauzak, baina finak, hau da, zu izpajatzu lan belarrixa ikustia gustatzen da, testuran laguna be, espasara, hor jartu dutzuen modu baten, etzarela igarriko, eta hori, horko gauzak zabizaten, gibelak, bihotzak, giltzurrunak, eta holako gauzak. Egia da espasarete gelatina saleak, eta holan janari gelatino zuen saleak espasarete, hauek ez eizkizu gustatu. Argi eta garbi hori. Gero, baina egia da, hauek txikituta ero, agertzen badira, betegarri baten moduan, ero, lenguan ingen dituen krepan betegarri moduan. Jartzen baitugu, ez dituzu ikusten, eta zaporea bai da berezia, baina hori bai. Hauek gauza gelatinosoak gustatu inbar zaizkizu. Bestela, alperri duzu. Bestela txarto gabiz. Bai, espasarete olako gelatina kontu saleak eta horrek badaukate, desente gainera. Bai, batzu gainera, ez daue, honek, txerri masaiak eta horrek masaiak, besta, pentsada gauz, gelatinosoak. Hori da, lehengo nivela. Bai. Hau izango zaila, ez dakit, batetik amarrera, horako 8-9 bat izango zan. Bai. Orduan berez, zuek hor. Baina bai zati dan, ez, Patri? Zer? Oitxura, gaur egungo gaztek ez dutelako probatzen. Beraien gurasoak galdu indute hauko sinatzea ero, eta egia da gaur egun
arategian aukera dagoera, baita supermerkatuetan ere, Bai. saltzen dituzte egosita, txerriankak, txerribelarriak eta egosita saltzen dituzte. Legunean egin nuen tripakiak lehenko astean egin genituen hemen euskal txerrianak, hoiek errezeta hori hartu eta zuek egosita erosten dituzue, eta horrela prestatuta oso goxoa dira eta erreza da, orduan, nik hemendik animatzeak zuen seme-alabei txikitatik erakusten badizuelako gauza jaten, batzuei argi dago ezaiela gustatuko. Dena da mundu guztia ezai gustatzen. Baina beste batzuk sale egingo dira, eta ez da, guk etxean txikitatik jan izan dugunok olako gauzak, gure etxean maite ditugu. Eta gainera, batez be, jasangarri xaua dalako, ez? Gero, txarrixana, ze atal gustatzen gatzu gehien edo, ze atal jaten dien gehien, ez? Sekretua, azpizuna, xolomua da olako gauzak, baina hori itxeko be, animalixan zati asko dauz, gero, bota ez dina, bota bier. Eta hori jaten badugu, azkenean, buru jabetza bai hartzen dugu, nundik datorren zenbat lan daukan olako animali bat estiak, hiltziak eta jatiak. Orduan, nik pentsatzen daudela danon lana. Olako gauzak jatia eta prestatzea da, txorien ikustia da errezeta etxean errepikatzea. Hori da. Eta ez baduzu ikusten agian, kombinazio ez, hau bieirekin jatiana, txerri belarri bakarri jan. Hori, seguru ere gozo daudela. Batek esango dago, nik bieira bakarri jango itxon. Bueno, eta beste batzuei be, Patri, egia esan bieira golan ikusita, zer, erakargarria diezutzako? Batzuei, agien atzen ingo die baita ere, horrek. Nik lehen hau probau ditu dalako, badakiziteako, zen zapore daukien da gustaten jatelako, ez? Baina bai, erakargarri xa die, bieirak. Vale. Aurrekoan zigorrek bierak prestatu txutxun txangurruakin eta milu krema batekin, oso onak, eta gaur, txerrixakin, kombinazio desberdinak, egisa da goi mailako sukaldaritzan bieiran aragia oso preziatua dela, eta gaur, hemen kozinauko, gainera, olako gauzak dienean, goi mailakoak, kalitate honekuak, hobe da, gutxi kozinatzea edo klasikotara joan, zaporiak eta ez estaltzeko. Zenbatetan pasatzen da, olako bieirak eta gratinatuak eta ikusten dienean. Bixamel pila bat, ez dakize. Gaurko adibidea ez da oberena, bieiren zaporea ez estaltzeko. Baina. Gaurko ez da adibide honena, egia esan, onartu darra dugu, txerri belarriak nortasuna badaukate. Baina emote dut, kombinazioa bitxia, nik esate dut, gaztakin da bexamelakin estaltzen dienean da hor, berdin da bieira izan, edo porru zati bat izan, ez dutze zapoririko lan ematen. Orduan, produktua hona danean, ondo tratatu behar da. Nik hemen, ingo dudana, jolastu ingo dut Tetrisian pixat, hau, ez gehien bat ikusteko, egin behar dudana da, jarraitzen du egosten. Bi egosketak hemen dauzkat, hori da. Zera, ez da lertuko. Bi egosketak hemen dauzkagu. Hartu, patatak alde batetik, bestaldetik gure txerrei belarriak, eta hain falta zaigu, gure bieirak egiteko, tipulatxa txiki-txiki moztu, eta hemen sartagi batean, beste olio txorrota batekin, jarriko ditugu. Bieirak izango da hori, zu bizian behin tipulatxak ondo erregozita dauzkagunean, hartu eta zu bizian salteatu ingo ditugu, pare bat minutu, eta listo, hor gorteko ditugu, epelean, txerri belarriak egin dagoen arte. Eta hau labara noiz, barezkixera? Hau egin dagoenean. Txerri belarria bertan gainean jarriko dugu. Ok. Eta gero, labara doa, beste 20 bat minutu, 20 bat minutu. Perfektua. Orduan, hemen, hau txikituko dut. Eta ez errez, behar duguna da, behin jartzen duanean, tipulatxa hemen poliki erregozten, hemen esan dakoa, mosketa bat, itxoin ingo dugu hauek egozitagoen arte, eta hori ala ere, naiz eta denborak eta guk hemen denborak eta esan, beti irekitzen, itxoin ostu arte, ireki, sartu labana eta behiratu biguna ero gogorra dauen, eta horren arabera, jarraituko egozketarekin, ero ez. Oso ondo. Bieirak kozinatzen gabizen ondan, bakitzu bieirak diela done jakoen maskorrak. Eta hori da, bi arrazoin gatik. Edo bi teoria gatik, hobeto esana, bi teoria die. Eta batek ez da, Santiago arrantzalia zala. Eta Galizera heldu zanean, zauela, holako, bieiraz beteta.
Eta beste batzuk, edo teoria onartuenak dino, Done Jakue bidea itzen zaien jendiak erabiltzen zabela hori, ura edateko olako iturrixetan. Orduan, Horreka bazterretan da holan, hartu eta horrekin edalontzi. Bai, nik teori hori gehiago, zetzu gehiago aurkitzen diot horri, ez? Nik bai. Eta ala ere, bueno, oin, jendeak lehen, garai batean, ez dakit, honek, ze balore zaukaten duela, ez da izeman mende hartu eta bideo hori egiten. Gaur egun jendeari, dauden errestasun guztiekin, dauden ostatu guztiekin, dauden, zemuz ondo markauta kosta egiten zaie, hartu eta Done Jakue bidea egitea. Garai batean hartu eta ez da ize munduaren, Europako ez da ize puntatik, Europatik etorriko zen. Horre bai meritua. Horre bai zeukatela meritua, ze gainera hori, nik hemen aipatu nuen, hemen horre idatzi batean zegoela, Naparren terrenoetik, hor Baskoien terrenoetatik pasara ziren, eta horrek, oso arraro hitz egiten zuten, bizar luzea zeuskaten, da beldurra handia ematen zuten. Garai hartan zeinek ez zauen beldurrik emango. Bueno, euskalo, ongo zapaten bat. Hori, nun izan zen. Alberto, Gironan izan zen, ikusi genuen pelikula bat, zala serie bat, eta zan erdiaroan izan behar zen, erdiaroan. Eta ikusi genituen makillatzen da hori, da. Ondo horrastuta, danak ondo afeitauta, eta nik esan, a ber, zuk imar bat zu, serie holan historiko bat, zuk imaginatzen zu jendea hartu du eta marra holan perfektu alde batera inda, dana hartuta engominauta atzeantzat ez zu, ez dakit. Horren ari da, ez da errezetan ari da, baina horren ari da, lehengune ikusi nauen olako elkarrizketa bat, zuzendari batekin, zine zuzendari batekin, eta bera igustatakako neitxia olako, hori erdialoko pelikulak, epokako pelikulak. Eta kostaten jakola ointxe, aktoresak neskak aurkitzia, ze, karo, dana kointxe ziren, gaur egungo modan, olako operazioak eta itzen zituzten asko, Espainia jarri, sudur txikitsuak, dana ziren oso ikusgarrixak, baina gaur egungo, hori ez, edertasun kanonak edo horrek jarraitxuz. Orduan, kostaten dakon aurkitzia, zeberak ez da zen, eske, garai bateko neskak eta etzien, Espainiak ez dut imaginatzen. Orduan, kosta ditzen jakola neskak aurkitzia. Horako bere pelikulan dako da, serien dako da. Biteli, txerriankak behar ditut egosita, ez bestela hemen ez daukat zerreinik. Itxengo du hauek egosita izan arte eta ero esan dakoa. Salda pixkat gordeko dut, orkoa, ze salda hori nik saltza iteko garaian beti hau erabiltzen dut, eta salda hau gero, txal masaiak gero, behi masaiak iteko, erdia eta ardoa beste erdia eta salda pixka bat, honek emango dio, orduan maikatuko daia brillante eta hori zen xuberoako trukoa. Ez txerri belarrina baizik eta txerri hanken salda erabiltzen zuelako, gero bere behi masaiak egiteko. Trukoa. Trukoa kontatu dizuet. Ointxe gatoz. Gure txerri belarriak egosita, eta hori 15-20 minutu solako gorritu bat emango diogu labean, lehenko ondo malgotuko ditugu, gero dirdira eta danean izateko, baina hori negitu hori olako kostra txikitxo bat kanpotik egitea. Eta bauxe, 200 gradutara, ordu laurdentxo ero, labera, eta ero izango da gure saltzaren oinarria. Hemen tipulatxa erregosita, patatak ere egosita, eta hauekin goitutoin. Koral eta guztieten erabiliko. Lautan ero moztu, zu bizian jarriko dugu, eta hemen salteatu ingo ditu. Bitxu, ze honak. Olako bitxikeria gehiago bieiren inguruan eta maskorra zabaltzeko gaitxasuna daukie, eta gainera itxen dabe askar-askaroan, zabaldu itxi, eta horrekin igeri itxen daue besteko. Gainera dituzte 50 eta 100 begi bitartean. Baina, barruan. Bueno, eta ikusi. Berez, begitxa die txiki-txuak, eta ez daukie irudiak ikusteko gaitasunik, baizik eta argia, argitsua dan, edo iluna dan, antzemateko kapazitatea daukie, eta hori egiten dabe, ies eitxeko, edo mehatxuetatik babes. Orduan, zenbat bizileike biela bat, zigur? Eta piku urte bai usteot, baina badakit ez dira oso errentagarriak. Amarta, 20 urte bitartean. Zegatxik ez dira errentagarriak ba. Guk ikusi genuen, jun ginen, itxasontzi bat, egon ginean hor
Rias Baiza inguru hortan, aukera izan genuen, ikusteko muskuiluak eta nola ekoizten zituzten, eta olako batean beraien ibilbidearen barruan, erakutsi ziguten baita aukera zegoela, bieirak eta sistema berdinarekin, holan hartu, altzatu, eta bertan helduta nola zeuden eta hori, baina urte pila bat, muskuioak ez da oso hilabetetako kontua zen, eta bestea bieirak ez da zenbat urte behar zituzten, jartzen zituztenetik gero hasi arte eta hori, eta ez ziala oso errentagarriak, eta han berritzat, han gu ibili ginen inguruan, zeuskaten, hone bakarrik, muskuioak. Muskuioak, bieirak, eta bestea zer zen. Zeukaten beste zerbait baita, han zintzilik ere goratzen zer zen. Eta, egia esan, bidai guztia izan zen, gauzak ikusten jun, muskuioa jaten eta albarino eraten. Eta horako, erretillo handi bat, ataratzen zituen dana muskuioekin, albarino pixkat, jan, eta beste erretillo bat edago, baina, kilo jan genio, baina kiloak, patri? Bai, egon dana, beraz. Denbora pasatzen da negian gero, arreta gutxi hau jartzen dozu, bai, eskerrak azalpenak, neko askarri izan zila, bestela, eskenuke erdia ere harrapatuko. Bai, gainera, bieiren arrantza araututa dau, eta horregatxi dauz horako horrek igerilekuak eta aste gixak, ekoizpen jasangarrixagoa izateko, da azkenian itxasotik hainbeste esatarateko. Da hori itxasoko ekosisteman eragina txikixagoa izateko. Hor, lanpernak eta, zegoela jentia, lanpernak garrapatzen, baimenik gabe eta ari ziela Guardia Zibila eta dronakin eta lanpernak eta harrapatzen ziren tokiak eta zaintzen. Isunak jarten eta. Alanbe bertako batek esan ziduna. Lanpernatan juten bazarete, bromatan esatezu, obera Guardia Zibilak harrapatzen bazaitue, lanpernero batek baino. Ze bere eskua dana kaioz beteta. Olako eskutzarra eta zu hasi altzara saltzen ez da izer, emango izun zaplastekoakin, hobe, Guardia Zibila garrapatzen bazaitu, hoi garrapatu baino. Ze gaina antza, niko arazo daukatela horrekin, jendea, lapurretan ibiltzen dira lanpernakin, eta, guk ikusi genituen lanpernak, olakoak, katxarro lanpernak, eta kilua dira, 65 eurotik gora erosaltzen zen, onak, Orduan, hortik jende asko bizi da. Merkatu beltza egongo da orduan. Seguro haiez. Orduan, hori. Abisatu zioten, eta lasai. Gu eskara... Gu bisitan gabizta. Bai, gu... Barezki jalea gara. Tu lakorik... Bale, hau zerrez patri, behar dut epelean mantenduko ditut? Denboria da, ontsa. Hau epelean mantenduko dut. Bai, eta gero egia esan bestea momentu honekin da. Labeko ataratzen dugunean, jarriko du, bai behar da, erretilu bat aldala, labean labekoa eta gero indukzioa harrapatzen duena. Bestela, ingo duna da, gero, aterako ditu txerri belarriak, bi aukera daude, moztu eta txiki-txiki, ero, baita geratu alda, nik ingo nuke bat txikitu da, hemen hauekin hasi, eta bestea osorik ekusteko zer dan, plateran gainean, eta ingo duguna da, hor erretiluan geratu diren, barazki guztiekin zutan jarriko ditugu, ardo beltza botako diogu, txerriakin normalean, txuria eta beltzan, gu beltza botako diogu, azukre pixka bat ere bai, hori hemen murrizten utziko du, behar badu salda pixka bat botako diogu, eta gero, iragazi eta jarriko ditugu, gure lanpernak esan manuen, gure txerri belarriekin eta biirekin, baina, txoin bardo pixat horrek. Plo-plo. Polita bazain, hau ez? Igual bai. Guztotu nahi kolore gehiago dukala. Bueno, izan dugu labean 15 bat minutuz, oin, atarako ditugu, eta esan dakoa, hor, porborrean dagoen hontan, ardoa botako du bertara, eta utziko du murrizten pixkat. Eta bien bitxartean, ingo dena da bat moztu, hemen bihirak pasatu ditut, tipulatzakin, beste handi honetara, eta ingo dena moztu, gure belarri bat, horra botako dut, eta ero saltza hau iragazita hor bertan da. Oso, no? Zuk uste duzu txarrixan belarrixak belarri prest diela, edo zezango zinun? Zer, ulertzen alduzu euskera zuek? Ulertzeko prest zaudete? Bai, hori da jarrera, oso ondo, belarri prest.
Oso ondo. Bueno, bakitzu, urrengo Euskaraldixa maiatzien dela 2025, baina beti, gogoraztia, ez da utxarto, eta da, autua Euskaldunok itxen duguna, egun osoan, euskeraz berbaitzeko, eta bakoitzan jakintzan mailan arabera, aukeratzen da belarri prestizatia edo aho bizi. Hau da, aho biziak gu izango ginen hemen, txorienen, aho bizi-biziak, euskaraz itxen dugunak berba, eta belarri prestak igual, ez da gixe euskeraz berba itxen, baina ulertzeko gai die, edo behintzat nahi da die. Saiatu ingo dira, bintzat hori da, ez? Hori da, beraz, ekimen politxa, Euskaraldikua, beti hemen txorien bakitzue gogoratzen dutzu egula. Eta, txarrixak, belarri prest diela. Hori, nik beti esan dute inbidia ematen ziala, nik egia da, norbaitekin hitz egiten banao, eta berak, badakit, nik baldin badakit, berak euskeraz, zerbait dakila, baina badaude batzuk, dana erderara egiten duela, eta dana erderaz egiten dutela. Nik onartzen dute, asko batzutan, nik ere erderara botako dute, beste denbora guztian nik euskera zein, da berak erantzuten badit erderaz, azkenean nik ere erdera botako dute. Ohitura kontua da. Baina hortan, gure aita sanak, duela ja 30 urtero arentzako euskera pasekiten dena zien belarri prest. Eta gure aitak nor jakiten bazuen bere aurrian zegoenak euskera zekiela, berak dena ingo zion euskeraz. Eta nik entzun ditut bera holan elkarrizketa bere lau batekin edo norbaitekin. Aitea denbora guztian euskeraz, beste denbora guztian erderaz. Eta gure aitea hortan zen, esaten zen, bera lotzatuko da lehenago ba. Eta jarraitu egiten zuen, eta elkarrizketa grazioso zen, egia zen, biak ulertzen ziren, baina biak bakoitzak berean, eta... Ondo pentsetan jat, betxo. Eta nik onartzen dut, hori, hortan alde hortatik, eta saiatzen naiz, jakin da besteak, batzutan gure kuadriako bat pare bat daude, daukatela, erderara botatzeko ohitura. Egia da, nirekin daudenean gehienak euskara egiten dutela, ez? Baina bi bat daude, eta egia da, euskeraz azten naizela, eta euskeraz jarraitzen duela, lehen hitza beti normalean euskeraz daukadala, baina gero, batzutan erdera botatzen dut, eta, Eta gainera, hola joaten dabe bai, belarrixa itxen eta ikasten, nera mane mutila hueskakoa da, Pirinotakoa, eta arrasaten bizi da oindala 2 urte, eta egisa da, gu goizenean da, anaixa eta ni joaten garen etxera bazkaltzera eta bera dagoela hor, asko da itzen dugu erdera da jo, niramakin beti euskeraz, baina bera dauenez, hor maixan da, edukazioagatik edo, beti erdera da. Eta nirama gainera dela da esaten. Ez, jarraitxu euskeraz, ikasiko dau. Positiba da, eta egisa da, gutxinaka, egisa da kurtsiotara eta badoiala, baina badoiala ikasten. Gurama Burgosen jaio zen, eta etorri zen, eta gure inguruan, lehengo eta baina aitzakin. Eta gure aitzak lehengo eta zerdera zingo zion, baina esan txikita, hemen, gure inguruan, hemen basarrizan danak euskera ziren du. Eta gure amak, egia da, bere aldetik jarri zuen, orden ikastolan Durango ikastolan ematen ziren euskarako klaseak aukera zegoen euskara ikasten juteko, eta joaten hasi zen, eta ikasi zuen, hori bai, azarratzen danean, erdera botatzen da. Hor, juramentuak eta hasten danean da hori, hor erdera botatzen du beti nahi gabe. Nahi gabe, nahi eta. Honek, hemen pixkat, murriztu digu, oin. Barazki hauek ez ditut erabiliko, ez ditut birrinduko. Bakarrik hor dagoen zukua, hartu, eta egia da, hau egun batetik bestera utziko genu kanpoan, ur horre daukan gelatina, oin hemen pixkat murrizten utziko dugu, eta hone daukan gelatinarekin, urrengo honean gogor izango zen, da honi besterik ez falta hori pixkat murrizten ustea, eta azukre pixka botako dio honi. Orduan, azukre gaituko dio, beste 10 minutu utziko du hemen irakiten, txerri belarri hau, beri hortan, bertan sartuko dut, horrela, eta 10 minutu barru, hau da, zatzera gatoz. Patatak, prest daude. Prest. Honi nola ditzen diotean? Katxeloak. Katxeloak, eta honi olioa, olioa. Honi olioa. Hori, leku denetan berdin. Vale. Katxeloak prest, eta bakarrik horrek, 5 minutu girekin aldi bat ematea. Horrena, katxelo batzuk. Gaur ere, etxera joango gara hitz berri bat ikasita. Aldamenean jarreko ditugu. Zona. Horrela. Eta gulagarruakin ez,
Baina gaur, belarrixa eta bieirakin. Bai. Ez Gatz dut sartu? larri pixka bat. Hortxe. Eta, zakit, dana jarri behar. Egia da, bira batzuk eta bai jarri behar dien oski. Bai. Eta nola lo ditu dan, Bai, igertzen da pila bat. Hemen, gure korala eta... Bueno, jarriko gorrela. Eta ikusi da, Belarri osoa bai jarri bezu. hori jalako. Gero iskinatik janko dugu, Patri. Baina, Ala. holan Ala. egia da... Bueno, ba oso politxak gatzen da. Fina, oso fina. Raziokoa dala, Patri. Bai, Michelin izarreko jatetxe baten holan plateratzea. Hau, a ber, hemen ez da nabaritzen txerri belarria dala, hau da oso fina eta geratu da. Trampantojo. Hau, geratu. Alga berezi bada, Japoniatik ekartzen den alga bada, bere izena da txerri belarriz anguriz, eta itxura dauka txerri belarriena, eta zapore ere bai. Orduan, hau da, gure gaurko errezeta, txerri belarriak bieirekin. Ia ba. Eta umore momentu eta gero. Bueno, a ver. Satitxo bat belarri. Satitxo bat bieira, Hori da, satitxo bat patata. eta satitxo bat patata. Bira. Patatak, baki zapuria nola izangoan. Goxua dago, Honik enun dudarik egiten. Hombre, Betan goxua. eta ondorengoa, hori nire izan, hori pusketa hori. Hartu. Pastrani. Pastra mi. Pastrami! Sanguitxa! Antxe gatu. Eta hau da pastrami sanguitxa. Basauen pelikula bat Harrik Sally ezagutu zuenean. Eta Cuando- zera ertzen dira hor, sanguitza jaten. Sanguitxa jaten. Ah. Beste gauza batzuen artean. Eta sanguitxa, hau da, edo antzerakoa. Segisa da, pastrami sanguitxak itxeko, errezeta desberdina dauzela, eta betegarriztan beti pastramia eta gazta, Vale? baina gero batzuk botatzetze gauza desberdina. Nik hau botakotzat. Tipula juliana eran moztuko eta erregozin gau karamelizatu arte. Bitxartian luzokerrak zati luzetan ebaki eta titigazta xaflatan. Ogitartekua osatzeko, igurtzi ogia ziapearekin, gero gehitu pastramia, gazta, tipula, luzokerra eta osto berde batzuk. Amaitzeko plantxan kozinatu, kurruskari egon arte. Eta osto berdeak kasu honetan, espinaka aukeratu dut etxean daukalako. Ai? Eta datorren asteko igual erreztarako edo erabilikotelako, baina, bestela errukula, letxuga apurtxo bat, errukula izaten da gehixen erabiltzen dana, Eta uzer izango, normalean. estatu batuetako sanguitza. Hori da. Pastrania. Bai. Ze berez, pastramia berez errumaniatik datorren bai. ontzeko modua da. Bai, nik esteki bada. hori irakurrita dukat, Errumaniatik datorrela, eta horre, juntzianen estatu batuetara imigrazioa errumaniakoa, handik zabaldu zala, eta, ezagutzera eman zala, eta mundu guztira zabaldu zela. Egixa da, hemen... Hemen lortzeko, Patri, nun... etxean baitu. eitea, ez dakit. Supermerkatu lan oso espezializatutan, Bai? eta nik bestela interneten. Aha. Interneten, eta badau Bartzelonan itxen da, eta Bartzelonan bada holan, tipo Amerikar bat etorri izan, Bai. hemen pastramia faltan botaten zauen, Noski, ez zauen noski. holan ekoizlerik, eta berak asmatu zauen holako, ez dakizara deitzen den euskeraz, holan, ketu desberdinak eitzeko leku bat, ahumadore bat Bai. berez bada, eta itxe itxuste, danak, honek pastramiak, gazta desberdinak, oiaskuak, eta holan, ketu itxe itxuste, pieza desberdinak. Eta norbait pastramia erosten badu eta errezeta hau egin ondoren beste zerbaitetan, horrela onduta bera bakarrik, hori berez azkenean haraki ondu bada, ez? Hori da, eta bai ala bai kozina hau inbida edo epeldu inbida, Bale, otzian holan... Otzian holan ez da inoiz jaten. Guk holan antzerakuen daukoguna, igual, suertatzen gatzue, saia dela aurkitzia edo ez dauko zuela gogorik internetetik azkenean eskatuz, eta pieza bat bakarrik eskatuta, presizioz bai, igo itxen da orduan. Espaldun daukotzu gogorik, nik zezina jarriko nauen, ze pentsatzen jatolan, antzerakuena, naiz eta antzerako ez izan. Zezin ere, azkenean pastramia egiten dute da, gatzuretan jartzen dute espezie ezberdinekin, gatzura bakizutala ura eta erokatze eta hor zurgatu zezan, eta
hor jartzen da, gero ez, ateratzen dute hortik, jakatza hartu du, espezie ezberdinak gainetik botatzen dizkiote, ketu egiten dute, orduan ke puntua dauka, eta zezinak ere badauka, eta gero kozinatu egozi egiten da. Ikusten da hor, haragiaren testura, ez da zezinaren testura, ero ez da urdai aspiko batena zein gordina da, ez? Ez dut esan antzerakoa da, hemen alternatiba bezala. Ketu puntuakin holan, antzera inleike. Berez, horrekin jolaztia badau. Ze daraman pastrami sandwichatek beti bebai, ziape apur bat. Bai. Hori, beti, eta ospinetakoak. Nik normalian igual, ez da euskaldu sokerrak, jarri izan ditut piparrak bebai. Eta piparrakin bebai oso natalatzen da. Ziapea esposo ukitzen, nik jarrin konotzan. Nik hori ziapea bai ala bai erosiko notzan, Gaur egun ziapea nahi tan, aurkitzen erreza da. Ez da ukitzen darako baizik, eta batzu igual, nik ez dut etxian normalien erabiltzen da, ez daukat etxian, erosi ze... guk eben txorinen gainera errezera desentetan erabiltzen dugu, Ni gustatzen, nik oin etxean ziapea izaten du, gure etxean bi asteri behin hauek Frankfurterako saltxitxak, onak, ze horre ere, badaude, kalitateak eta kalitateak eta paketea hori lauki adreilu bat ematen duena, horrek holan txikiak eta izaten direnak eta holakoa badaude, eta beste batzuk badaude, hemengo Euskal Herrian ekoizten direnak eta kalitate aldetik ez daukatena zer ikusiri besteekin. Eta nik horiek jateko, eta batzutan txakurtxo beroak ere etxean jaten ditugu, gustatzen zaizkigu, eta nik ziapea beti botatzen diot, eta eki ja nagusia hasi da ziape zara izaten. Bai, gustatzen zaio ziapea. Hasi da, sartu zaio gustua ziapea gandik. Hau badala, asmakizuna niria, ze... Gazta sartzeana? Titi gazta dalako. Hau da, normalian gazta batzuk bai, beste batzuk ez, gazta ondo urtzen dana, hau da, behi gazta bat, eta nik normalian hau titi gazta beti berabiltzen dut, edo hau hartzuako gazta, edo lan galiziko gaztak usaten jazen normalian ondo urtzekua di, eta ondo ematen die. Orduan, gazta hemendik, eta aitortuko zut, hau, aldaketa egin behar dugula? Oso, no? Iñak arreotela. Oso, a ver. Profesionala gara hemen, txorien ez uste zua. A ver, beti izaten duguna, hemen lanak horretzen, ezin du lantalde guztiauki. Eta orain kipula erregozi arte hemen egongo gara. Darduan? Txerri belarriak ere, hemen egozita, baina lenguak hemen daude, Egozita, orain dik, Guzuentzako etxekoa zaete, eta etxekoik ez zurrik eta zaizak. Dana kontatzen. Horako trampa txikiren bat ero beste, baina, gutxi gehiago. Horea. Orduan hemen joango gara, ogitartekoa muntatzen. Eta kozinatu nola ingo zu, gero hemen sartaian doan horrek ematen dion bero horrek, ez? Hori da. Orduan hemen jarriko, berotzen jarriko, gero lixo apurtxo batekin igurtzi, eta listo, orduan. Betxo, holan joaten da. Hemen testurian ikusten duzue, ez dala, hau kostatzen dala, ez da urdai azpikoa bezala. Lodixa da, eta saltzen dute horrela moztuta ja, Patri? Bai, moztuta saltzen da. Igual markaen bat edo egongo da, azuk moztu biesuna edo, baina normalian, hola nintzen da. Berez. Lehen aipatu dugu etxean erakusteana seme-alabei jaten da hori pixka danetik, eta horren inguruan, eskolako jangelen inguruan eritzein edizuet gaur egun, ze hor dago, jente pila eskolan jaten dutela, eta egia esan eskoletan, naiz eta bertan eskozinatu, ekartzen dute alako, janaria eginda eramaten dute batzuetan, besteak sukaldea bertan daukatenak, hor egia da, naiz eta bertan ez egin, elikadura orekatua izaten da, hor dietista batzu daude, non pixkat, aste guztiko menua egiten duten, eta gainera kontutan izan da, lekaleak sartu, barazkiak sartu, arraia, fruta, eta hor pixkat danetik. Ondo pentsauta dagoela. Ondo pentsauta dagoela, eta gero esan dagoa, batzutan, horrek, ez dira eskolak berak, ikastola berak ez dauka sukalderik, eta kanpotik ekartzen dute, eta horregia da, kalitatea, testuran da gehien bat, zerbait arrautz estatua ero dana ero, ez da berdina izango goizeko 8-etan, 9-etan pasatu badute arrautzetik eta ero termo batean sartu, testura aldetik eta ez da berdina izango, baina elikagai moduan eta, ondo dago. Eta hor, batzuk esate dute, hobeto dela eskolan jatea horbe, eskolan ikasten dutelako ez bakarrik, matematikak, hizkuntzak eta behar dugunak, baizik eta
bueno, jangeletan ere, pixkat danetik egoten da, eta baita ikasten da horri lagun artean, jendearekin da, ez? Jaten eta mai inguruan egoten da. Hori ikasten da, baina ez dakit ni enaz ama, momentuz, eta ez dakit zein goten ama izaten banaz, baina niri gustauko jaten umiak aldan enean, bidan bezala, baina etxian baskaldetzen basabien ze. Horre, arrekreuan da, patixo orduan da, egoten die lagunekin jolasia, baina etxian jaten moruen... Eta menuan, Patri, zuri gaude zerbait dago, ez daizuela gustatzen. Esan dezagun, azalorea. Bai. Zure seme alabai, azalorea ez dizu jarriko inoiz. Ze zuri ez daizu gustatzen. Niri ez, baina... Eta jarriko diezu? Ze hori, egia jendean normalen etxian... Arazo badauda, niri dana gustatzen. Ja, bai, baina, nahi dut esan alde hortatik ikusita. Beti, gauza batzuk agian ez dituzu prestatuko. Eta gero, baita, ondo etortzen da, beraiek ikasteko presiatzen, etxean zer daukaten, ero guztiz kontrakoa. Agian eskolan hobeto jaten dute etxean baino, baina hor, gertatzen da, etxe batzuetan, agian, horren beste diru ero estan azaltzen, okerra ero jan aldutela, ez? Eskolan pixkat, bariatu, eta beti elikadura badauka sekusia etxeko diru sarrerekin. Merkea zer da azkenean. Makarroiak, espagetiak, olako janari prekozinatuak eta olakoak eta tamales, eta gehigarri pila bat dauzkatenak, merkeak dira, beste freskoa eta jatea baino. Eta orduan, etxe batzuetan gertatu alda, eskolan, eguneko janari osasuntxuenetako batero eskolan jatea, eta gainera gehien bat, pixka danetik jaten. Eta zuk guraso zaten honetan, zuk itxe duzulan jangelan ze dauen ikusi, eta horren arabera faixa prestatu bebai, ez? Ni galdetu iten dien. Galdetu. Ni beti goizian hartu, eta, ze gaino lan, egiten dute lan hori, ez dut begiratzen. Ze batzu egiten dute begiratu hartu, eta badakita ez nik. Ze baskaldu duzue, hori da, lehenengo galdera eskolatik atatzen. Ze moduz, gaur ondo dura, ze baskaldu duzue. Eta horren arabera, azkenien afari bat prestatzea, badakizuaz, afari ez da izaten horren, ez da baskaria moduan, garbantzu batzuk ez ditu prestatuko, ero orduan, horren arabera, nik aldatu egiten diet, naiz eta zerbait pentsauta eukin, gaur, barazki purea jan behar du. Eta etxean, eskolan agian jan dituzte, porru patatak. Orduan esan, aldatu egiten dut, eta barazki purea biharko utziko dut, eta gaur, bajango du, o sopa, ensalada, eta xerra, baina banaiz beti galdetzekoa. Hori galdetu imar da beti. Ondo pentsatzen jat, guk hemen ogidartekoa prest. Bale. Xerrasko laban bietiot, platertxoa be. Xerraskoa, eta hori kosinatzen doi, azkenean, buelta da, lehen tapia jarri hotza, azkenean, naiz eta tamainoko ez izan, baina, behintzat, kanpai holan modu bat itxen dau, gazta apurtxo bat urtzeko, da beruk, zaparrukoa be, itxeko. Txikiegia? Ez. Ogolaxe, hemen txeba, gure, pastrami, sangutxa. Ba. Eta nola da pelikulako esena hau jaten nahi diela? Ez da egit, ezke aspaldi ikusi nagoen, Ikusi marko, horre. Otsa. Zein da hori, ze espezia da? Ziapea. Ziapea eta ospinetako... Ospinetako luzokarra bai. Luzokarra? Agarra, Sali eta nor? Jarri. Nor eskatzen zarazu? Ni Sali. Ni Jarri. Eta, bixar Jarri eta Sali biherrian Zigor eta Patri izango gara. Eta hemen txori den, zuentzako prest. Bi errezeta tradizionalekin. Agur. Bi errezeta...